guztioi, guretzat plazer bat da gure herrian zuek guztiei harrea egitea eta jakina, hore bada EH Bilduren laugarren konferentzia municipalista hau gaur hemen Burlatan egitea, modu honetan gure herria udalgintzaren erdigunean jarriz. Lehenik eta behin atzo Sarrigurenen gertatutakoa gogor jaitzesi nahi dut. Eta indarkeri matxistaren aurkako borrokan dugun erabateko konpromisoa berriro ere adierazi nahi dut. Hori dela eta minutuko isildunea egingo dugu. Zuetako askok ezagutzen duzue ziur aski eta beste askok ziurrenik mapan jartzen baino ez zenekiten. Burlata Iruñerriko herri bat da, 1970etik udalerri independentzia dena, Eguesibarretik banandu ondoren. Egun, Nafarroako laugarren udalerria da biztanleari dagokionez. UPN eta PSOEren arteko txandakatzea etengabekoa izan zen Burlatako alkatetzan, urte askotan. Baina gure militantziaren konpromiso komunitarioari eta gu baino lehenago izan zirenen lan instituzionalari esker, zalantzari gabe garai gogorra goetan, EH Bilduk bere historiako emaitzak onenak lortu zituen 2023an, lehen indar bozkatuena izanik eta horrela alkatetza lortuz. Erronka oso zaila, dudari gabe. Arduraz eta batez ere ilusioz hartu genuena. Aurrean genituen erronka handiz jabetuta. Burlata harrera herritzat hartu izan dugu beti. Izan ere, 60 eta 70ko hamarkadetan jende asko iritsi baizen Extremaduratik, Gaztelatik eta Andaluziatik batez ere industrian lan bila. Eta azken hamarkadetan Burlatak beste jatorri batzuetako pertsona asko hartu ditu. Beraz, izan dezakegu Burlata gaur egun kulturalki anitza den Euskal Herriaren adierazpen bizia dela. Migrazio ibilbide ugarietatik eraikia. Gure bizilagunen 23% estatutik kanpo jaioa da, eta 17% estatuko hainbat herrietatik etorritakoa. 99 nazionaletako pertsonak bizi gara, baita estaturik gabeko herritakoak ere. Errealitate horrek aberastu eta indartu egiten gaitu komunitate gisa, baina eskubideak bermatzera desberdintasunei eta arrazakeriari aurre egitera eta migrazioek dakartzen erronkei aurre egitera eta bultzatzen gaituzte. Horregatik, EH Bilduren ekimenez, 2016an kultura aniztasuna eta migrazio zerbitzua sortu zen
gaur egun beste udalerri batzuentzat erreferentea dena. 2019az geroztik, bizikidetza eta gizartearentzako udal ekintza plan bat dugu eta egun berritzen ari gara bizi ditugun aldaketa sozial sakon hauetara egokitzeko. Guk argi dugu, denok egiten dugu herri. Eta gaur egiten ari garen 4. konferentzia municipalista honetan etxebizitzaren eta bizitegi larrialdiaren arazoa eztabaida politikoaren erdigunean jarriko dugu, hori delako zalantzarik gabe euskal gizartearen kezka nagusia eta tamalez burlatarako baita ere. Gure kasuan, tentsionatutako merkatu eremu bezala izendatzea urrats garrantzitsua izan da. Gure etxebizitza parkea eskualdeko garrantzitsuenetako bat den arren, gure lehentasuna handitzea da, baita prezioen igoera geldiaraztea eta etxebizitza utzen mobilizazioa erraztea helburu duten hainbat neurri bultzatzea ere. Hala ere, aitortu behar dugu gure baliabideak mugatuak direla eta orain arte, hartutako neurriak ez direla nahikoak horrelako arazo baten aurrean eta erronkaren dimentsioak baliabide gehiago, tresna gehiago eta asmo handiko arau esparru eskatzen baitu. Horregatik, udalaz gaindiko gobernuei etxebizitza politika ausartak eskatu behar dizkiegu. Gaur egun kontroletik kanpo dagoen merkatu baten eraginkortasunez esku har dezaten. Izan ere, etxebizitza eskuratzea, bermatzea, ezinbestekoa da pertsona guztiek bizitza duineko proiektuak izan daitzaten. Zalantzarik gabe ezinbestekoa baldintza da gure herri eta hirien kohesio, berdintasun eta etorkizunerako. Etxebizitza, gizarte politikak, zainketak, euskara, LGTBIQ+ politikak eta berdintasuna eta bizitzen ari garen gizarte aldaketen ondoriei aurre egitea dira ditugun erronketako batzuk. Guztientzako burlata hobe bat eraikitzeko helburu nagusiarekin. Neurri handiagoan edo txikiagoan lortuko dugu, baina inork ezingo du esan, helburu hori lortzeko, Bilduren burlatako komunitate osatzen dugunok, ez garela ari, al eta dakigun guztia egiten. Ziur, Arnaldok gero altajo esan digula, eta guk behintzat horretan gabiltza. Eskerrik asko berriz ere burlata aukeratu izanagatik udal konferentzia honetarako, eta orain zuekin Bilduko idazkari nagusia den Arnaldo Otegi Mondragon. Egunon, guztioi, beti bezala plazer bada hemen egotea, zuekin guztioekin. Nik ere lehen aipamena zoritxarrez hilketa matxista berri bati buruz eta hilketa horrekin hasi behar dut, nire interbentzioa. Euskal Herrian ematen den aurten lehen hilketa matxista da. Gogoan daukat, Berodromoan, orain dela urte batzuk kartzelatik atera eta esan nuela, ez dagoela herrialde justo bat, ez dagoela herrialde orekatu bat, ez dagoela herrialde aurreratu bat, populazioaren erdiak beldurrez eta eskubiderik gabe bizitzen baldin badu. Eta horrek interpelatzen gaitu herri bezala, orokorrean, termino kolektiboan, baina gehien bat gogoratu nahiko nuke lehen pertsonan, lehenik eta behin gizonezkoei interpelatzen gaituela halakoak gertatzen direnean.
gizonezkoek badaukagu nolabait ere bikoitza den ardura bat gertatzen ari den guzti honetan. Eta beraz, nik uste dut interpelazio horretatik abiatuta gizonezkoek argi eta garbi eduki behar dugula ze ardura daukagun gertatzen ari diren gauza honetaz eta gure konplizitate guztiak bukatu behar direla halakoak beste baldintza batzuetan ezinezko egiteko. Bigarren aipua munduari begiratuta egin nahiko nuke, ez naiz honetaz gehiegi luzatuko, baina bai gure konpromiso bat adierazi nahiko dut. Berriz ere, Gazan gertatutakoa, Kurdistanen gertatzen ari dena, Venezuelan gertatutakoa, Kuban gertatzen ari dena, begibistakoa da. Eta nik uste dut Euskal Herria Bildu oso fronte zabala dela, gauza batzutan eztabaidak oso anitzak direla, gauza batzutan nolabaiteko posizio ezberdinak defendatzen ditugula, horregaitik gera fronte zabal bat. Baina badago gauza bat, eta batean besteak beste eta askoren artean denok bat gatozena. Eta hau da, guk antiimperialismoaren aldeko apustu irmoa daukagu, gu antiimperialistak gara, eta guretza funtsezkoa da defendatzea herri guztien burujabetza, herri guztien autodeterminazioa eta herri guztien bakea. Eta zentzu horretan, doakiela herri guzti horiei, hemendik Euskal Herritik, Nafarrotik eta Euskal Herritik, gure besarkadarik beroena eta gure konpromiso irmoena antiimperialismoaren aldeko apustu horretan. Lagunok, laugarren konferentzia municipalista honetan, lehenik eta behin hasi nahi dut zuei guztiei eskerrak ematen. Eskerra bihotzez. Egiten dezuten lan militanteagatik eta egiten dezuten lan bolondresagatik. Azken finean, zuek eraikitzen ari zarete etorkizuneko Euskal Errepublika. Zuen lan militanteak, zuen lan bolondres horrek erakusten dio bidea herri honi. Zuek zarete Euskal Errepublikari arpegia eta begiak jartzen dizkiotenak herri guztietan. Eta zentzu horretan, zuen lan bolondrez hori, zuen lan militante hori, zuren konpromiso horri, eta horregaitik eskerrak eman nahi dizkizuet. Zuek zarete Errepublikaren simboloa herri eta auzoetan. Zuek zarete bidea erakusten dezutenak. Eta zuek zarete gure printzipio eta baloreak defendatzen dituenak herri guztietan. Eta beraz, horregaitik mila esker. Asko dira momentu honetan galdetzen didatenak eta galdetzen digutenak nola gauden, nola ikusten ditugun gauzak. Eta lemarekin bat eginez, konfiantzarekin ikusten ditugu gauzak. Galdetzen digatenei gauza bat esaten diet beti, gu lasai gaude, pozik gaude eta konfiantzaz beterik. Gu arduraz beterik gaude, kezkak baditugu, baina konfiantzaz beterik gaude. Serenitatearen esparrua, ikuspegi estrategikoaren esparrua osatu egin dugu. Gure herriaz eta gure proiektuaz nazio elkarrizketaren bidez hitz egiten ari gara. Apaltasunez, guk ez dugulako uste guk arrazoi guztiak ditugula, eta ez dugulako uste gu bakarrik egin dezakegula aurre herri honetan. Horregaitik jarri dugu martxan besteak beste nazio elkarrizketa hau. Eta lehen herriarekin hitz egiten, herri antolatuarekin hitz egiten, lehenengo konklusio batetara heldu gera, eta konklusioa nahiko nabarmena da. Agenda mediatikoan dauden gauzak eta benetan herriari eta herritarrei kezkatzen dioten gauzak ez datoz bat. Eta zentzu horretan lehen urrats hori eman dugu. Gutxienez gure diagnostikoa, konpartitzen ari garenean, konprobatzen ari gara gure diagnostikoarekin bat egiten dutela gero eta sektore herritar gehiago. Eta gure diagnostikoa nolabait ere
era konpartituan sentitzen dela benetan diagnostiko horretatik beste politika publiko batzuk egiteko. Ezkeran hitz ere zuen eredugarritasunagatik, zure printzipio eta baloreak defendatzeagatik. Euskal Herria Bildu ez da etsai estrompatzen. Euskal Herria Bildu badaki noren alde ari da lanean. Herriz herri, Euskal Herriko sektore herritar gehiengoen interesen defentzan aritzen da Euskal Herria Bildu. Eta ez da etsai estrompatzen. Gure etsaiak bi estadu eta autoritarismoak dira. Euskal Herria Bildu es un colectivo militante de voluntarios y voluntarias que trabaja por construir la República Vasca, por construir una alternativa social y nacional para este país. Es un espacio que tiene la capacidad de leer el momento político no en términos inmediatos, sino en términos estratégicos. Euskal Herria Bildu es la izquierda que mantiene la serenidad y que mantiene la sonrisa. Euskal Herria Bildu lasai eta pozik dagoen ezker soberanista da Euskal Herrian. Eta horrek ematen du lasaitasuna eta konfiantza. Eso es lo que dota a Euskal Herria Bildu de su capacidad de análisis estratégico y de su capacidad de sobreponerse a algo que el capitalismo está imponiendo permanentemente, que es la velocidad, la inmediatez, el ahora y aquí. Y por encima de eso, Euskal Herria Bildu es un espacio, un frente amplio, plural, que es capaz de sobresalir del momento y de la inmediatez para mirar las cosas con un futuro o vistas a un futuro de carácter estratégico. Eta serenitate horren aurrean badago antsietatea. La ansiedad, aparte de ser una patología, en términos políticos es algo que es difícil de esconder. Nosotros frente a la ansiedad reivindicamos la serenidad, el análisis sereno y la vista a largo plazo. Fruto de esa ansiedad, hay debates que se sobreponen, sobre todo en los medios de comunicación, que hablan, por ejemplo, de un ciclo político marcado permanentemente por el interés electoral. Bueno, algunos ya están y algunas en campaña electoral. Y algunos y algunas piensan que todo es una campaña electoral permanente. Guk horren aurrean, lasaitasunez erantzuten dugu, eta lasaitasunez nolabait ere aztertzen ditugu gauzak. Noiz izango dira hauteskundeak galdetzen dute, etengabean, medioetan. Hauteskundeak Euskal Herrian martxoan dira. Hauteskundeak Euskal Herrian martxoan izango dira. Martxoan, Lapurdi, Baxenafarroa eta Siberuan hauteskunde municipala daudelako. Baina ez ditugu ikusten alakoak gure komunikabideetan. Alakoak ez daude agenda politikoan. Badakizute zergaitik. Lurralde zatik eta kriston mina egiten digulako herri bezala. Eta nik nolabait ere gaur hemen Nafarroan berriz ere gauza bat aldarrikatu nahi dut. Lurralde zatik eta gainditu behar da termino politikoetan. Gure proiektua 7 lurraldez osaturiko Euskal Herria bat delako. Baina lehenik eta behin gainditu egin behar dena da gure buruan sartu diguten lurralde zatiketa hori. Hortik abiatuko ditugu eta hola egiten ari gara, nolabait ere bide bat gure herria berbatutzeko eta Euskal Herria bere osotasunean aztertzeko eta gure herria gure osotasunean ulertzeko. Euskal Herria Bildu es un espacio político voluntario y militante que trabaja para el conjunto de nuestro país y que no olvida que por encima de las divisiones territoriales y políticas impuestas, nuestro proyecto se debe al conjunto de los 7 territorios de este país y al conjunto de las gentes trabajadoras que viven y trabajan en nuestro país. Esa es nuestra vocación. Eta beraz hemen dauden Euskal Herria baiko kidei, besarkada handi bat eta kuraion datozen erronketan
ziur gaude berriz ere ezker soberanista Lapurdi Zuberoa eta Bexe Nafarroan indartua aterako dela. Hirugarrenik, zer esateko du Euskal Herria Bilduk Euskal Herri zaharrari momentu historiko honetan municipalismoaren ikuspegitik? ¿Qué le tiene que decir Euskal Herria Bildu a la vieja nación vasca desde la perspectiva del municipalismo hoy aquí en Burlada? Gure ustez, hiru gauza esateko ditugu. Lehenengoa, aspaldi ere eta askotan komentatu izan duguna. El municipalismo en el país ha sido un municipalismo que ha defendido la libertad nacional del pueblo vasco. Se van a cumplir ahora 150 años de la abolición foral y somos un país de naturaleza foral. Los fueros eran nuestra Constitución. Se cumplen 50 años del movimiento de alcaldes. Hay que recordar que el Estatuto de Lizarra fue un estatuto de base municipal y hay que recordar que hoy, cuando se debate sobre nuestro estatus nacional, no solo en los 3 territorios, este ya es un debate nacional, que es un debate simple de entender y es qué mecanismos necesitamos de poder político para que nuestra vieja nación pueda hacer frente a los nuevos retos y a los viejos retos que tenemos como país. Horregatik esaten dugu Euskal Herria Bildu practica un municipalismo anclado en la historia del municipalismo político de este país que está en la primera línea de la construcción nacional y de la defensa de nuestras libertades nacionales. Eta hor jarraituko dugu, gure municipalismoa aberri askatasuna defendatzen duen municipalismoa da. Eta zentzu horretan uste dugu hor ere sekulako papera jokatu behar duela eta jokatzen ari zaletela. Bigarrenik, nuestro municipalismo es un municipalismo al servicio de las clases populares y de las mayorías sociales de nuestro país. Estamos un poco cansadas y cansados de oír, por lo menos en mi caso, que ya tengo una cierta edad, esto de que ya no existen diferencias entre las derechas y las izquierdas. Y nosotros negamos la mayor. Para mí y para nosotros y nosotras, o para mí al menos, hay una diferencia sustancial entre las derechas y las izquierdas. Donde las izquierdas ven necesidades sociales que hay que atender, las derechas ven vectores de negocio para poder incrementar sus niveles de capital. Para nosotros y nosotras la educación, la sanidad, la salud de la gente, la igualdad, no son objeto de negocio político ni de negocio económico. Son necesidades que hay que atender y que desde la administración pública hay que preservar y garantizar. Para ellos hay negocio, para nosotros hay derechos básicos que hay que respetar y que hay que garantizar. Esa es la diferencia entre la izquierda y la derecha. Nosotros vemos derechos y ellos ven negocio. Esa es la gran diferencia. Horregaitik, beste egunean, emakume batek gaixotasun larri bat duena, gauza bat esan zian eta eskatu nion baimena gaur adibidez bere hitzak errepikatzeko. Hau esan zian, la política con mayúsculas consiste en atender y cuidar a las masas y a las mayorías populares y sobre todo a los sectores más débiles. Iruditu zitzaidan sekulako definizioa dela hori. Eta hori da Euskal Herria Bilduk egiten duena, egunerokotasunean, zuen herri eta auzoetan, zuen alkatetzetan, zuen udaletan. Zer egiten dugu ba hori ez bada? Gehiengo sozialen interesak defendatu eta gehien bat nolabait ere herri horretan dauden sektore zaugarrien arazoei aurre egin. Bidean, eguneroko lanean, Euskal Herrian politika sozial aurrerakoiak eta sozialismoan inspirazioa dutenak egiten ditugu. Eta hori egiten dugu harrera herria errebindikatzen dugulako eta harrera herria praktikan jartzen dugulako. Hemen Burladan egiten den bezala. Gu antirrazista garelako. Guretzat euskaldunak direlako Euskal Herrian lan eta bizi diren guztiak. Hori egiten dugu euskaraz mintzatzen dugunean.
Hori egiten dugu gure nazioa aldarrikatzen dugunean. Hori egiten dugu gure politika sozial aurrerakoiak martxan jartzen ditugunean. Eta hori egiten dugu etxe bizitza zentroan jartzen dugunean. Zen eta guretzat, seguridadearen inguruko eztabaida termino integraletan planteatu egin behar da. Eta termino integraletan esaten dugunean gauza bat esaten dugu, bizitzan behar dira seguridadeak. Eta horri nolabait ere hasten da eskubide guztiak bermatuak edukita. Nosotros y nosotras practicamos todos los días las políticas sociales que quieren hacer prevalecer los intereses de las mayorías sociales y trabajadoras del país. Y con eso hacemos república, con eso construimos República Vasca. Por eso, desde nuestro punto de vista, esas políticas sociales son el adelanto de las que haríamos en una república soberana vasca de iguales. Porque cuando nos convertimos en ayuntamientos o en ciudades o en barrios en los que atendemos las necesidades de los sectores más vulnerables y de las grandes mayorías sociales y populares, estamos haciendo un país mejor y nos estamos haciendo mejores como personas. Esa es la filosofía con la que tenemos que encarar nuestras políticas públicas. Y hemos puesto en el centro el problema de la vivienda. Para la derecha la vivienda es un negocio, para la izquierda la vivienda es un derecho. Y por lo tanto lo que hacemos es construir un país mejor, un país más justo y hablar de seguridad en términos integrales. La seguridad consiste en que, primero, las condiciones materiales de la gente y sus necesidades sociales estén atendidas y, segundo, en que efectivamente hay reglas de convivencia. Pero, sin embargo, por encima de todo eso, lo que estamos tratando de transmitir es, con confianza, con tranquilidad y con serenidad, que en el día a día en nuestros ayuntamientos lo que estamos haciendo es construir un país mejor y eso es lo mejor que podemos hacer y en eso damos nuestro esfuerzo militante y voluntario. Eta bukatzeko, batzutan hitz egiten dugu Euskal Errepublikari buruz eta ematen du oso urrun dagoen gauza batetaz hitz egiten ari garela. Baina Euskal Errepublika eraikitzen ari da, zuek eraikitzen ari zarete. Zuek eta beste jende askoz gehiago. Zuek zaretelako Euskal Errepublikaren begi eta aurpegiak herrietan, eta zuen politikak direlako aurreratzen dutenak Euskal Errepublika horretan, segurazki intensidade gehiagorekin egingo ditugun politikak. Beraz, ez da utopia bat, ez da noizbaiten lortuko den zerbait, ez egunero eraikitzen ari garen errealitate sozial eta nazional berri bat da. Eta hori da gure xedea. Guk nolabait ere konpromiso bat daukagulako estruktura politiko jakin bat eraikitzeko Euskal Herri osoan errepublika forma eukiko duena eta justoa eta euskalduna eta feminista eta sozialista izango dena. Hori daba beraz gure proiektuaren xedea eta horretan emango dugu daukagun hoberena. Ez gara perfektoak, batzutan tronpatuko gera, batzutan ez dugu azertatuko, baina gu ondradua gera, gu zuzena gera, guk ez dugu politikagintza ulertzen ez negozio bat bezala, ez karrera egiteko modu bat bezala. Guk politika, konpromiso bezala ulertzen dugu. Horregaitik laguna, zer eskintzen dio Euskal Herria Bilduk Euskal Herriari? Gaur, gutaz hitz egitera etorri gera, gure proiektuaz hitz egitera etorri gera. Ez dugu bestetaz hitz egiten, beste guztia gutaz hitz egiten dute. Bejon deiela, guk gutaz hitz egiten dugu. Guk ez dugu besteetaz hitz egiten. Gu badaukagu proiektu bat herri honentzat, eta herri honek juzgatuko du ona ero txarra den berarentzat. Eta emaitzak begibistakoak dira. Gero eta jende gehiago
babestu egiten du gore proiektua. Zer eskaintzen diogu gu beraz Euskal Herriari? Inspirazio errepublikar, sozialista, feminista eta independentista duen segurtasuna herritarren bizitzei. Hori da eskaintzen dioguna. Eta horretaz ari gara eta horregaitik ari gara lanean. Hori da gure xedea, gero eta gehiago gera. Bagera jada lehen indar politiko Euskal Herrian. Bagera jada lehen indar municipalista. Eta bagera jada Euskal Herritar gehiengoaren esperantza gauzak beste era batetara egiteko. Beraz, al tajo.